Ongi etorri Protalen podcastera. Gaurko atalean sartuko gara burubelarri muntaiaren alorrean, punta-puntako balbulen ekoizpenean. Eta lan alorro horretan zer egiten den, zer dagoen atzean, nolakoa den egunerokotasun hori kontatuko digu gure gaurko gonbidatuak, Aritz del Río da bera. Aritz, kaixo. Kaixo. Ongi etorri podcastera. Konta egu zuzuk zure hitzekin, hanpoko zein alorretan egiten duzun lan? Bueno, momentu enten hau, balbula ertainetan hau lan egiten, da... Eta zertan datza zure lanak, zer egiten duzu zehazki? Bueno, egiten dutena da azkenen da, daukeu planifikazio bat, eta planifikazio horko balbulak, piezak jaso, ikusi kalidade honeko diela, eta osatu balbulea. Eta, zerotik bukatu arte. Eta produkzio horretako zein puntutan egiten duzu lan, alegia, nola jasotzen duzuzuk, eta nola uzten duzu ondoren jarrai dezan prozesu horretan? Bueno, guk egiten dauna da, balbule identifikatzen dau ze pieza dien, pieza hortan daukeu fundizioko piezak eta fundizio hori dau mekanizauta, ikusten dau neurrik ondo daudela eta hori, gero daukeu kit bat daukeula dela komponente txiki guztik, eta gero juten gara osatzen dena. Eta osatu ondoren, ematen dugu banko probasea, probatzeko eta berdena ondo dauna ez. Balbulaz ari gara, zein da balbula baten funtzio nagusia? Azkenen da iturri bat bezala. Azkenen da tuberi baten dijon fluidoa hori moztu edo fluidoa pasatzen uzen dona. Hortarako daude mekanismo diferentek eta hortako dira balbula diferente daudenak. Oizteko o pasatzeko fluidoa eta... Eta zergatik esango zenuke dela garrantzitsua hanpok eskaintzen duen produktua edo zerbitzua, zein da horren garrantzia? Bueno, azkenen gure ingenieritza, azkenen 3 urte goazemen fabrikea, eta orduan azkenen gure produktua bestekin konparatuz, daukegu ezagutza eta bai montaian, bai ingenieritzan orduan hori ustet gure klientek hori ikusten dola. Orduan. Eta balbula bat montatzea eta probatzea zaila da? Edo nola definituko zenuke? Bueno, zaila. Nik 21 urte nijo hemen da azkenen netzako erresaia montatzea da. Baina egia esan da, hasten zeanen ezagukezu ezagutza hori, eta hori pixkanaka, jende pixkate esperimentatu da dena, horrekin onbarrako zu eta pixkanaka ikasi. Baina gero probatu baita bere zailtasuna daukez, zati azkenen presio handitan biltzen die balulak, orduan bere arriskua dauke, orduan ikasi marrako zu baita bizkat gauzak ondo ditzen, bestela min hartu egezu eta importantea da hori. Bere zailtasuna ere, edo komplexutasuna badauka. Beti dauke bere zailtasun hori. Bueno, balbulaz ari gara horrela orokorrean, baina mota askotako balbulak ekoizten dira hemen hanpon? Bai, asko. Alumina, bolakok, detxek, eta daude gauza asko, balbula asko daude, globokok, eslurri... Asko. Zerrenda luzea. Bai, eta geroz eta gehiago dau. Eta azkenen, esperimentatu dago eta juten geroz eta produktu berrik atzatzen denen, baita ere ikasten eta egiten baita, osak, geroz eta gehiago. Balbula baten ekoizpenean, ze garrantzia duka talde lanak? Taldean aritzen zarete? Bai. Nola da hori? Importante da talden harreman hona egitzea, zati azkenen komponente asko daude, igual bat dauke ezautza gehiago balbula batzutan, bestatzuk gutxigo, orduan azkenen denen artean hitzeiten eta azkenen balbula teatzen dau. Oso importantea da harreman hona egitzea lan talden. Eta zure esperientziatik, edo zure kasuan, nola da lantalde giro hori, nola definituko zenuke? Gu horea oso ona. Azkenen bat ikusten badu trabauta daula, o nekauta daula, segun ze movimentu itxez, eta azkenen batzutan errepika egiten dien movimentuk, azkenen esaten utzi dazunei, eta nik saituko zure partez, eta azkenen... Zein da zuretzat, lantalde batean giro ona sortzeko edo lantalde dinamika ona sortzeko gakoa? Gakoa, pixkat, humorekin etortzea. Aunque lan asko eukio, humorekin etorri, eta tarteka broma txikikin, ologesa, pixkat, parre pixkatik joko, eta ez egoteko beti serio, eta azkenen hori, humorea beharrezkoa, arlo guztietan bintzat. Hori zuen artean ari gara, baina adibidez, ingenieritza taldearekin, harremana nola da, harreman estua da? Bai, beharrezkoa da gaina. Zati, azkenen diseinu geroz eta esan duzun bezala, balula geroz eta gehiago eta diferente daude,
eta orduan azkenen beharrezkoa izaten da, zati duda ditugunen, beti guten bere gaiana, jakiteko ze komponente nola konportatzen dian balulan, da orduan beharrezkoa da beti €1 bere egin egotea. Hartuman hori. Kanpoan ere izan dakoa zara, makina bat alizen zara kanpoan, ze tokitan, ze herrialdetan egon zara, eta kontatu apur bat nola izan den esperientzia hori. Netzako errexena esatea nunen ez egon. Azkenen Rusia eta Australia. Beste guztietan, egon ez Japonko, Tokio, Antofagasta, Txileko zonalde hortan, Deserto de Atacama, Filipiнаsen egon naize baita, Tailandia, Dubaien, esan pilo bat. Eta honek zeman dizu, zuretzat zer da horren beste bidaiatzea eta mundua ikustea? Batez ere pertsonalki handitu indait. Osa, azkenen ikusiet kultura diferentek eta horrek bere ikuspuntu diferente eman dit. Ez gehala gu bakarrik hemen Euskal Herrin, esaten du beti Euskal Herri beti izango dan ere maitea, baino... Begira da zabaltzen dizu. Bai, asko zabaltzen zu, eta ikusten zu beste kultura batzu baduela, eta politxake bai. Hanpo Indian ere maiz egondakoa zara, behin baino gehiagotan. Zertara joan zara kasu honetan, zer egiten duzu hango plantan? Hantza jutenga, hemengo kalida mermatzeko, mantentzeko, han jutenga, berai erakustea, eta beraiek ezakitena erakutsi balula berri horiek nola montatu, eta ikusten baitugu gabezi batzu kalidade nolako esan, bintzat esan nola konpondu hori, eta nola jun kalidada mejoratzenan. Hoi azkenen gu juten gana. Piskat ikustea, hango... Esan duzu 21 urte, ez? Dara matzazula hemen, azkar esaten da. Bai. Zer eman dizu denbora guzti honek, Anpon? Zer ikasi duzu, zer eman dizu? Ikasi detena batez hori bidaiatze hori, aukera hori eman dit, zati bestela nire kabu zenun ameste mundu ezatuko, eta batez ere ikasi zenbat produktu dauden, zenbat komponente, ze karakteristika, eta pixkat mundu hori ezautzea, nahi asko gustatzen zait, nola funtzionatzen duen gauzak, eta... Biziko zen dituen gauza bereziak denbora guzti ontan da egin dituzun bidaia guztiekin, esperientzia horrekin. Zaki daukazu nola buruan anekdotarik edo momentu bereziri, momentu kutxunik? Bueno, bai, dauket bat, asko ditut, asko ditut, baina horietako bat izan zen, berezia da, zatik, justu onela urte asko, Espaner gazkina, ero izan justu egun hortan bideiatzea tokau zitzaiten, justu abuztu izan zen, abuztu bakarra lan idetena Anpon, zalako metaleko lehenengo proiektue, eta alditzeko esan zeaten, da, bideiatu barra izan nun planta batea, eta justu nire abioia ezan eroik, menolako, baina atean izen lanetik ikusi nun eroi zala, eta izan zen ere abioia eroa eta. Kasualidadea ez da? Eta horrengo gunen bolte behar izan nuen bairritz Espainerrekin, eta ni lasain egon, atzo eroi bat zan, gaur ez da eroiko, baina ondoko guztiek urduri, eta izan nik lasai ez da eroiko, atzo ez da eroi da, eta gaur ez da eroiko, eta anekdota bat izan dago. Anekdota talako momentuak askotan, ez da, gelditzen dira hor memorian. Mira, Aritz, beti galdetzen diego atal guztietan gure gonbidatuei, elkarrizketatuei, ea nola den beraien eguneroko martxa, ez? Edo, zer egiten duten egun batean, esnatzen direnetik, lanera datozenean, nola doa eguna? Bueno, nik oso goiz esnatu barrauket, azkenen, Durangon bizin ezelako momentu honetan, da azkenen ordu erdi dauket hone arte, eta hone etortzen nahi zenen, azkenen ikusi barrauket planifikazioa, ikusi barrauket materiala nola daun, eta dena ondo baldin bado, pixkanaka, bildu material guzti eta montatzen guten geha. Egun ez zehar, eta... Eta orain, gure galdera klasikoa, galdera bikoitza, zer gustatzen zaizu gehien, zure lanetik, eta zer gustatzen zaizu gutxiago? Nik egia esan da oso gustuan hau montaje aldetik, zati azkenen nik txikitatik gustatu zaite gauza konpontzea eta hori, ordu netzako balula berrik, eta ez dan monotonoa, zati azkenen da balula berri piloa daude, juten ez ikasten, eta ordu netzako da hori, gustoa montatzea, eta horretik pozina horrekin. Eta txarrena, nola balula berri dien, batzutan arazoka egoten die, bai kalidaden, eta hori konpontzeko, izan bakuzu Sherlock Holmes horietako da, azkenen abernundan faioa, eta hori batzutan... Bilatzen dagoen akatsa, eta horri buelta eman, kostatzen da, eta asarrek, eta
gertatzen dira bai, bueno. Hori kudeatzen jakin beharra. Hori da zaiena, bai. Tira, orain, lanez lepo zaudete, egia esan. Zuk nola daramazu lan erritmo hori? Bueno, oain hasi arreleboka, zati azkenen material asko daula eta esan digute, eta egia esan da, hanbeste pieza egon da tailerren, batzutan pixat agobioa da, zatik, eta arriskutsua, zati azkenen pale asko daude lurren, da ibarriko zu pixka kontu handiz, baina, bueno, beharrezkoa dek, ondo juteko enpresa, ez da txarra, beste enpresa batzuk lan gutxikin daudela, ordu guk izin dauke jau, Zuri, zerk esango zenuke motibatzen zaituela goizero? Lanera etorri aurretik, zein da zure motivazioa? Bueno, hori uste, inork ez digula motibatzen lan egitean, baina egia esan da, nahi asko uste zait esan dizuten bezala montatzea, orduan balula ikastea nola montatu, nola egin, eta gero batez ere ikustea banku prosen ondo eta dela, gutzako, netzako bintzat hori postasun hori ematei, eta horregin batei bizkat, eta betez ere etxa horrein du barro betelako. Hori ere hor dago, noski. Tira, 2 hamarkada pasatxo, hemen Anpon, nola balorazio bat egingo bazenu, nola baloratuko zenuke zure ibilbidea hemen etxe honetan? Ez dakit nola esplika hori. Azkenen zaiedek urte asko die, eta, ibilbidea, espero laseitzea, zati azkenen gustatzen zaiten gauz bada, eta Anpo bezala gustatzen eta enpresa, eta kooperatiba da izan dat hori, asko gustatzen eta ez dakit nola esplika. Zuk orain pentsatu, Anpoko enbaixadorea zarela. Zuk nola salduko zenioke norbait, Anpo? Anpo esatetena, azkenen 60 urteko ibilbide dauke, horrek esan nahi du, bai ingenieritzan, bai montaian badaukeu esperientzie, eta horregatik daukeu aukera, proiektu oso zailetan sartzeko aukera, orduan, eta teknika baita ere, orduan hori salduko nukeola. Hortxe mezua, Aritz eskerrik asko, zure eskuzabaltasunagatik, gurekin konpartitzeagatik eguneroko hori nola bizi duzun, eta ongi segi, bilbide luzea izan dezazula hemen Anpon. Eskerrik asko.